Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera. Gaur urtarrilak 31, asteazkena bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Maite Olano izango dugu Lab sindikatutik datorrena. Eta honek zahar egoitzetan lan egiten duten langileentzako borrokatzen ari diren hitzarmenaren inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik Janire Grazia izango dugu Nafar ikastolen elkarteko pedagogia arloko arduraduna dena. Eta hau, atera berri duten prentsa oharran jorratzen dituzten gaien inguruan hitz egitera dator. Baina horrekin hasi baino lehen, goazen ikustera gure betiko edukia. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1915 urtean, lehen mundu gerran, Alemaniak gas itolarriak erabili zituen lehen aldiz Errusiaren aurka. Urte batzuk geroago, 1929an, Sobietar Batasunak Leon Trotsky erbesteratu zuen. Egun berean, baina 1950 urtean, Amerikako Estatu Batuetako presidentea zen Harry S. Trumanek hidrogeno bombaren ekoizpena agindu zuen. Eta bukatzeko, 1984 urtean, Bartzelonan Eliseu antzokian izandako sute batek erabat kiskali zuen eraikina. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroko ekonomiak barne produktu gordinaren 1,1 igoerarekin amaitu du 2023. 121 ARP-bidea lanetan burutaingo saihesbidea aurten egiteko lizitazio egitea aurreikusi du Nafarroko gobernuak. Nafarroko gobernuak eta eragile ekonomiko eta sozialek hurrengo enplegu plana egiteko ibilbide orria adostu dute. Punto de vistako sail ofizialak 15 herrialdetako 23 film bilduko ditu. Hezkuntza azpiegituren plan zuzentzaile berriak 35 milioi euroko jarduerak aurreikusten ditu 2024an. Ana Ollo lehendakari ordeak eta Joseba Siron Iruñeko alkateak erakundeen arteko lankidetza jorratu dute memoria bizikidetza proiektu europarrak eta euskararen arloetan. Iruñeko udalak 2024ko martxoan abiatuko diren 6 lantegi eskoletarako ikasleak hautatzeko prozesuan izen emateko epea zabaldu du. Iruñeko animalien arretarako zentroa gune berezi bat prestatu du lorategi eta guztiz katu txakur umeentzat. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Asteazkenean, Iruñako Gaiarre antzokian, bake lehorra antzeslana ikusgai egongo da. Behin gerra bat hasita ura gelditzeko zailtasunak hausnartzen duen ekoizpena. Lanaren ardatza Amorebietako ituna deiturikoa da. Gatazkaren hasieran bakea lortzeko saiakera izan zena. Akordioa ez zen liberalen ez karlisten gustukoa izan. Handik, aste gutxira, bi bandoek gerra fratizida eta odoltsu bati ekin zioten berriro. Beste lau urtez luzatuko zena. Arratsaldeko 8etan, Patxo Telleriaren gidaritzapean. Sarrerak 8 euroren truke.
Ostegunean, alde batetik, Kondestableko zibiboxean Bizkar Soro filmaren emanaldia egongo da. Zaldiko Maldikok Karrikirik eta Arturo Kampion euskaltegiak antolatu dute Bizkar Soro filmaren proiekzioa eta Josu Martinez zuzendariak hartuko du parte. Kondestable jauregian izango da aurkezpena. Arratsaldeko 5 eta 7 egingo dituzte emanaldiak eta gonbidapenak aldez aurretik eskuratu beharko dira. Bestetik, Txantreako liburutegi publikoan arratsaldeko 7 Karballo Euskadin eleberriaren aurkezpena egongo da. Jon Alonso etorriko da bere azken eleberria aurkezteko. Euskaraz izanen da. Igandean, alde batetik, haurrentzako zinema egongo da Zizur Nagusiko kulturetxean, Oink Oink izeneko pelikularekin. Beste alde batetik, Atarrabiako kulturetxean Tutun Platz bakarrizketa egongo da. Jon Plazaola bere sorlekura bere sehaskara itzuli da Tutun Platz humorezko ikuskizun berriarekin. Sarrerak 5 euroan interneten, karrikaluzeko bazkideentzat eta 6 euroan lehiatilan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Just amnistiari buruzko legea izoztu eta Sánchez hilean berriro negoziatzera behartu du. Bestetik, Juntos por el Cambio epaile prebarikatzaileen aurreko zuloak ikusten ditu arauan. Bestetik, testuak ez du Kongresurako lehen bozketa igaro eta justizia batzordera itzuli da. Jarraian, PSOEk lege sendo bat defendatu du. Argazki nagusian, dozenaka traktorek A4 autobidearen zati bat blokeatzen dute Gosignin Paris ekialdean. Titularrean, Frantziako protestak Nafarroako nekazariengana iritsi dira. Alde batetik, UAGNek mobilizazioak iragarri ditu datorren asterako. Krisian dagoen sektorea defendatzeko. Bestetik, abeltzainen eta nekazarien artean berrezarriko den banaketa handirako zerga eskatu dute. Goiko berrian, kontsumo pribatuak eta enpleguak barne produktu gordina bultzatu dute 2023an. Beheko berrietan, alde batetik, minbiziagatiko heriotza tasa 11% jaitsira gizonetan eta 5% emakumeetan, 2018 eta 2022 urteen artean. Bestetik, Elon Musken enpresak lehen txip zerebrala ezarri du gizakiengan. Jarraian, Korteseko bizilagun bat hil zen abenduan, bizikletan zioala harrapatuta. Gainera, musukoa ez da derrigorrezkoa izango osasun zentroetan datorren astelehenetik aurrera. Ondoren, Tximiren agenteak Betisekin negoziatu du eta jokalariak alde egin nahi duela esan du. Bukatzeko, osasunak etekina atera nahi dio Bartzelonaren krisiari. Diario de Navarraren titular nagusian, Just amnistia oztopatzen ari da, Sánchezi presio handiagoa egiteko. Legea berriro negoziatzera behartu du, PSOEk bere azken eskakizunei uko egin ostean. Argazki nagusian, Atensibak Koropski, Paula Carro Castilla, Pablo Álvarez Gaztearena, Gonzalo Binakua González, Fermín Joldi Usetxi, Daniela Jiménez Rodríguez eta Aitziber Usoz Sola Iruñeko Gaztelu plazan. Titularrean, beka aztezin baterako bidean. Nafarroako 10 ikaslek Amancio Ortegaren beka jaso dute Amerikako Estatu Batuetan eta Kanadan ikasteko. Eskuineko berrietan, alde batetik, UAGNek zerga bat eskatzen die supermerkatuei prezioen igoeragatik. Bestalde, Belateko mahaiburuak bere puntuekin erabaki zuen esleipena. Bukatzeko, astelehenetik aurrera, musukoa ez da berriro derrigorrezkoa izango. Goiko berrietan, alde batetik, ikuspuntu bat 15 herrialdeetarako 23 tituluekin. Bestetik, osasuna Bartzelonan dago eta Tximiren zain ere bai. Bukatzeko, Nafarroako 3 kapitainen ahotsa. Gara egunkariaren titular nagusian, Just eta PSOEren arteko lehiak amnistia legea zapuztu du. PSOEk emandakinen aurka bozkatu zuen, araua blindatzeko, eta horrek Puigdemonten alderdia Kongresuan onarpena blokeatzera eraman zuen. Argazki nagusian,
Gararen 25 urteak ospatzeko ekitaldia. Titularrean, kazetaritza konprometitu baten 25 urteko ospakizuna. Goiko berrian, Dumpek iragarri du Sinn Feinen gobernuan sartuko dela. Ipar Irlandako erakundeen kolapsoa gertatu eta 2 urtera, Geoffrey Donaldson buruzagi unionistak iragarri zuen Dump prest zegoela Sinn Fein buru den Belfasteko alderdi anitzeko gobernuan parte hartzeko. Londresekin izandako negoziazioen emaitzekin pozik agertu baitzen. Erdiko berrietan, alde batetik, Peio Otxandiano politika ekonomikoan aldaketa kopernikano baten alde. Bestetik, bataz besteko soldatak erosteko ahalmena galdu egin du, maximoetan egon arren. Azkenik, abantaila fiskalak eteteko urrats berria Ipar Euskal Herrian. Berriaren titular nagusian, Jaurlaritzak euskaraz gehiago eta errazago ikasteko 10 urteko plan bat onartu du. Batetik, Aroa izeneko plan estrategikoaren xede nagusia da egungo testuinguru eleaniztunean euskaliztun aktiboak eta ahaldunduak dituen komunitatea indartzea. Bestetik, Jaurlaritzak dio plana lankidetzatik abiatua dela eta adostua, egingarria eta eragingarria izatea nahi duela. Argazki nagusian, Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidentea atzo diputatuen kongresuak amnistia legea atzera bota berritan. Titularrean, amnistia legea berriz negoziatzera behartu du Juntos por el Cambiok. Beheko berrietan, alde batetik, Espainiako funtsen islarik ez dago bortxa matxistari aurre egiteko diruetan. Bestetik, Ipar Irlandan 2 urteko blokeoa amaitu du Dupek, asambleara itzulita. Bukatzeko, literatur kritikaria eta ikerlaria den Irati Majueloren hitzetan, landa eremua idealizatu eta hiriari arbulloz eta beldurrez begiratu zaio. Goiko berrian, basurdeen uxaldiak. Gainpopulazioari muga jartzeko eiza egiten ari da. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Espainiako polizia omenduko du Elizak San Ferminetako eskaileran. 78ko San Ferminak gogoan elkarteak salatu du 1978ko San Ferminetan Iruña eta Irundarrei eraso egin zien poliziari gorazalre egiten zaiola omenaldi horrekin. Eskuineko berrietan, alde batetik, Paki Lehorra antzeslana taularatuko dute gaur Gaiarren. Bestetik, astelehenetik maskara ez da derrigorrezkoa izanen Nafarroako osasun zentroetan. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Maite Olanorekin gaude, Labetik datorrena. Kaixo Maite, zer moduz? Kaixo, egunon, zer moduz? Bueno, zahar egoitzen hitzarmenaren blokeoaren aurka ari zarete, ezta? Bai, hori da, 3 urte egin genuen azken lehenengo kontzentrazioa, deialdia, eta oraindikan hor jarraitzen dugu. Eta zergatik iruditzen zaizu hain garrantzitsua hitzarmen bat lortzea arlo honetan? Azkenian funtzio zaintza delako eta zaintza publikoa izan behar dula eta zaintza kalitatezko zaintza behar degula, ez? Eta helburu orokorra argi dago, ez? Baina badaude helburu konkretu batzuk. Azkenian sektore feminizatu batetik ari gaitz egiten, orain dela gutxi greba feminista oroko gelditu zen garbi zaintza ze garrantzia dakan eta zaintza bat kalitatezko izateko kalitatezkoa langilei zaindu egin behar zaio, ere ez? Beraiek zaintza egiten dute, baina ere zaindu egin behar zaio. Eta nola eragiten die langilei hitzarmen falta hau? Esan nahi dut, langileen lan baldintzei? Azkenian daude estatala batekin, horiek ordu kuporua oso handia dakate, soldata txikila, eta gu pentsatzen dugu hitzarmena Nafarroan sinatu behar den gauz bat dela, zegatik azkenian ez da
berdina gertatzen den Espainia estatuan edo Nafarroan, soldata bizitza kalitatea garestia dago damen, eta orduan marrezkoa da eta hori da, azkenean. Eta lan hau gutxietsia dagoela uste duzu? Barkatu ez zaitut entzun? Gutxietsia dagoela uste duzu lan hau? Bai, azkenean etortzen geha zaintzan ari da feminizatuen danena eta gainea izan da sektore feminizatu bat, eta beti izan da soldata bat edo lanpostu bat emakumea egiten zula dirua etxea laguntza bezala eramatea, ez soldata bat izatea. Orduan, hortikan hasia prekarizazte puntu bat badaka, ez? Osea, ez da kontua edukitzen lanpostu bat zela. Oain pixka garrantzia handiagoa ematen zaio eta ikusi da ze garrantzia dakan COVID eta gero, ez? Eta zentratzen zarete bereziki zaharren egoitzetan lan egiten duten pertsonetan edo orokorrean zaintza lan horiek egiten dituztenak, ze badago jendea igual kontraturik gabe lanean dagoena. Gero etxeko langileak eta dena gertatzen dena, azkenean zaintzaren inguruan prekatiere handia badago. Bai momentu honetan igual ikusten den gehiena izan da zaharretxeak, baina azkenean kontuan eduki behar dugu etxeetan egiten duten langileak ere prekarie puntu bat esaten dezuna, ez? Azkenean kontraturik gabe ordutik kanpo egiten duten lana, eta hori oso zaila da kaleratzea, ez? Egoera hori kaleratzea oso zaila izaten da, baina saiatzen geha eta hurrengo pausoa hori izan beharko. Eta zergatik uste duzu dagoela feminizatua sektore hau? Historikoki zaintza beti emakumea jasan du, ez? Etxeko ardurak aurra zaintzen, aitona-amona zaintzen etxean emakumea eramaten. Orduan, ikusten dela zaintza emakumea izan da. Orain, poliki-poliki, bueno, orain ja urte batzuk, baino gizona sartu dira. Eta ikusten dela, hori pixkanaka langilea ere gizona sartzen diala, baina zaintza beti lanpostutik kanpo ere emakumearen ardura izan da. Esan duzu, 3 urte daramatzazuela hau eskatzen, zer lortu eginda edo berdin jarraitzen duzue? Azkeneko bilera egin genuen patronala eta Nafarroko gobernuakin, sindikatu guztiak, eta, bueno, gelditu ginen bai, hori patronala deitu beharko digutela berriro, baina ikusten dugu hori uztailan izan zen, ekainaldea, eta ez da mugimendurik ikusi, ez? Saiatzen geha, gu lab bezala mugimendu pila bat egin dugu, ekintzak, kale mosketak, kontzentrak, eta saiatzen geha, hori azkenian aurrera jarraitzea, lehenengo hitzarmena izango dela, batzutan ez dela hoberena, baina base batzuk jarri behar degula, ez? Gure lehenengo pausoa izan behar dugula, hori, lehenengo hitzarmen bat sinatzea. 2021 hitzarmena erdietxia zegoela zirudien, baina zer gertatu zen azkenean? Azkenean beti gertatzen dena, ekonomikoki, ez? Azkenean, bueno, batzuren garrantzia ematen jote patronalak diruai eta zenbat irabazten duten, ez? Eta olako ikuspuntutik zaintza ikustea ez da enpresa bat, ez dugu ezer egiten, da zaintza. Osea, azkenean ez dugu ezer produzitzen. Orduan, ezin dezu osasunakin ditu irabazi. Eta antolatzen dituzuen mobilizazioak zeintzuk antolatzen dituzue? Zeikintzak, oain momentotan, ustaia... Esan nahi dut zeinen artean antolatzen dituzue, ze sindikatuk edo... Oain momentu honetan, lan moduan ari geha mugitzen, ekainan gu deitu genuen mai negoziazioari, pixka bat, hori, urtarriletikan geli zegoen gai bat zelako, ziguten ezer
deitu inor patronala ez gobernua eta gu lab bezala deitu genuen, eta esan genuen hori. Eta momentu ekainetik anonea bakarrik hasi ginen mugitzen eta jarraitzen dugu. Eta noiz izan da azkeneko mobilizazioa? Azkeneko mobilizazioa 20 egun pasadia, kontzentra bat egin genuen, eta, espero dugu gobernuari interpelatu egin genuen, eta behen eskuan zerbait saiatzen ari geha. Bat egin genuen patronalen, eta beste bat Nafarroko gobernuai. Eta nolako parte hartzea daukate mobilizazio hauek? Zaila da, azkenean jendea mugitzea. Bai egin dute izugarrizko lana, zegati, zaintza egia esateko hori, azkenean hitzarmen badala zure lanpostua, baina nola feminizatua da, eta askotan langilea etxeko zaintza ere bere ardura jasatzen du, orduan zaila da jendea libra edukitzea eta honea gerturatzea, ez? Baina, behaiek mobilizatu dute pila bat, sarretxetan eraman dute informazioa eta saiatzen dira eta lortzen dugu kopuru kopuru ona mugitzea, jende kopuru ona mugitzen dena, eta, badakigu zaitasuna dago, ez? Kontzentra batzuk egiteko, baina ni positiboa hartuko nu. Eta orokorrean herritarrak honekin kontzientziatuak daudela uste duzu? Oain igual, COVID eta geho, bai pixkat konturatu dira zegoeretan daude sarre egoitzerak eta zaintzak, ez? Igual, hor bai gizartea begia ireki dituzte, baina oain arte oso iskutuan zegoen gauz badela ze egoeretan, ez? Batzutan eramaten dugu gure aitonamonei sarretxetara, baina sartu baino lehen ez dakigu ze egoeretan dago langilea, eta gero hor ezagutzen dugu ze lan balditzetan egoten dian, ez? Eta egia esateko lan balditzak langilea txarra edukitzen duten sektore honetan, baina eske zaintza kalitatezkoa da. Langilea ematen duen kalitatea, aitonamonentzako, txapo. Eta, klaro, aitonamonak sartzen direnean zahar egoitzetara dirutza handiak ordaintzen dituzte. Orduan, horrekiko ere, klaro, diru hori gero ez doa langileentzako suposatzen dut. Orduan, horren kontra ere zehozer pentsatu duzue? Azkenean hemen ere kontuan eduki behar dugu Nafarroko gobernuan jartzen duen dirua batzutan negozio egiten duten enpresa batzuk, hor daude enpresa potente batzuk 3.000 euro, plaza bat nahi badezu 3.000 euro hilabetean, nork edukitzen du, eske errealitatea oso desberdina da, eta azkenean negozio egiten dute. Eta Nafarroaz aparte, beste leku batzuetan izan dira mobilizazio hauek, haiekin elkarlanean aritu zarete edo bakarrik Nafarroan? EAEn badute, ez, bakoitza bere Bizkaian eta Gipuzkoan hitzarmen badakate, eta nahi duguna hori ere, ez, pixkat gerturatu gure baldintzak gure herrira eta hortikan hori, badakigu, harremanetan dakagu, eta hor dakagu, ez, oden hitzarmena historikoki ze urteta daramatena, horretara hurbildu, ez. Eta Baztanen dagoen zahar egoitza publikoa egin dute, hori horrekin zerikusia izan duzue edo ez dakizue horren? Bai, hor, lab sindikatua egin duen lana eta langileen lana egin duna, momentu honetan lortu dugu publikatzea, udala ere, bere ardura hartu du eta bai ikusi ez duen beharra,
kostata, zegatik, hori enpresa potente bat zela, ideala dela, eta zaitasun guztiak, ez? Jarri zituen hori lortzeko. Gutxinaka, lortzen dira gauza. Hori, azkenean, ari geha hitz egiten, publikoak Nafarroan orain 3 izango dira eguneko publikoak. Orduan, eta 72 sarretxeak daude Nafarro guztian, osea, ikusteko kopurua nola dagoen, ez? Eta horrek langilekiko zer suposatzen du haien egunerokotasunean, soldatan, gutxi gora bera? Bakarrik ez da soldata, kalitatea, ez? Soldata bai alde batean, estatala oain dago SMI, baino pixkat gorago, osea, eta pixkat hori da, eta orduak, ez? Askotan, ordu kopurua oso handia dakate, eta soldata pixkat 1.000 euro kobratzeko egun guztia eta urte guztia pasatzen dute hor. Kontuan euki behar dugu gaina, txandaka egiten dela lanak diala eta txandaka egitea hori ere zerbait negatiboa ikusten da, ez? Azkenean, ez duzu gauak egiten dituzu, jai egunetan lana eduki duzu, osea, ez bakarrik hori eta pixkat hori ere batzutan enpresa pribatua denean egutegiak eta denak ez dute errespetatzen, osea, ja hori ikusia. Eta nola ikusten duzu egoera honen etorkizuna? Espero de positiboki, ni bai ikusten dut jendia gizartea ari dela eta, beharra dela zaintza, azkenean, hau ni beti esan dut dela osasuna zen arloan dagona, zu medikoak utentzea gaztiantzaren bizpairu egun urtean zehar, gutxi gora bera, eta azkenean zaintza eta osasuna oso helduta dagoen, eta azkenean sartzen garenean, ez da kasu aukera publikoa izatea, eramaten dizute pribatu batean. Azkenean hori ere beharrezko zerbait izan behartzun, ez lujuzkoko gauz bat. Suposatzen dut borrokatzen jarraituko duzuela, zer prestatua edo aurre ikusia duzuela? Gu jarraituko dugu mobilizatzen hori lortu arte, langileekin biltzen geha, behaiek eramaten dute, noiz nahi dute egin gauza, bere hitza entzuten dugu, eta bai mugituko geha, baina beti langileekin eta beak ikusten dugu, bai igual mugimendua edo bai azkeneko bileretan Nafarroko gobernua esan zuen beharrezko ikusten zen gauz bat dela eta hor daudela lanean, orduan espero dugu mugimenduak edo ekintzak egingo ditugula, baino lortzeko ja zerbait, ez? Osea, epe motxean zerbait ja sinatzeko. Bukatzeko, ezakit zer ahaztu zaigun, zer gehiago komentatu nahi duzun? Ez, ni komentatu nahi dut oso harro nagoela sektore honetako langileekin eta beharrezkoa delen hitzarmena eta serio hartzia Nafarroko gobernua eta patronala, ez? Ezin dugu ahaztu 3 urteko borroka daramatela, ze balditzetan ari dira gure aitona-amonei zaintzen eta hori ez da hitzarmen batekin ordaitzen eta ez errez, osea hori langile kalitatezko langilea da eta hori zaindu behar dela. Mila esker gurekin egoera garrantzitsua hau partekatzeagatik eta zorte handia eta ea lortzen den behingoz hitzarmen hau. Eskerrik asko eta zuei. Ondo izan. Gerate. Aio. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, azpimarratzeko aldaketarik gabe berdintsu jarraituko du aroak. Goizean goizetik giro eguzkitsua nagusituko da, batez ere kantauri isurialdean. Hegoaldean berriz behe-lainoa sortuko da eta zenbait bailaretan iraunkorra izan liteke. Arratsaldeak aurrera egin ahala,
Ipar ukituko haizearekin kostaldera behe hodeiak sartuz joango dira, eta gainerako lekuetan erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko dira. Hegoaldeko haizea baretu egingo da. Arratsaldean barnealdean aldakor ibiliko da eta kostaldean ipar ekialdekoa nagusituko da. Temperatura maximoetan ez da gorabehera handirik espero. Bihar, osteguna, eguna lainoguneekin eta kostaldean hodei batzuekin hasiko dugu. Orduek aurrera egin ahala, behe hodeiak ugaritu eta zabaldu egingo dira, kostaldetik barnealdera, eta zerua estalita geratuko da. Haizeak iparraldera egingo du eta arratsaldean indartu egingo da Ebro ibarrean. Temperatura minimoetan ez da aldaketa handirik izango eta maximoak pixka bat jaitsi egingo dira. Ebro ibarrean izan ezik, han baliteke pixka bat igotzea. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Janire Graziarekin gaude, Nafarroako ikastolen elkartetik datorrena. Kaixo, Janire, zer moduz? Kaixo, egun guztioi, mila esker, gonbidapenagatik. Bueno, duela gutxi ikastolen elkartetik azkenaldiko kezkak eta hauei nola aurre egin diezuen azaltzeko prentsa oharra argitaratu duzu, ezta? Bai, hala izan da, aurreko astean izan zen, bai. Bale, Aste azkenean. Bai, horrekin sartu baino lehen, azaldu dezakezu pixka bat Nafarroako ikastolen elkartea zergatik sortu zen, edo zertarako, eta zen ikastolak dira honen parte? Bueno, Nafarroako ikastola gehienak sortu ziren 60 eta 70garren hamarkada horretan, eta Nafarroako ikastolen elkartea sortu zen 1976an. Bai, eta azkenean, elkartearen helburua da, ikastola elkartea osatzen duten 15 ikastolei, aholkularitza eskaintzea eta, bidea bateratu bat egitea, ezta? Zeintzuk dira 15 ikastola hauek? 15 ikastolak daude Nafarroako geografia osoan sakabanatuta, bai, iparraldetik hasi, hegoaldera eta mendebaldetik ekialdera. Zehazki, iparraldean ditugu Andra Mari Etxearri Aranatzen, Inigo Aritza Altsasun, Baztan ikastola Elizondon, Labiaga Beran, Tantirumairu Lesakan, Iruñerrian ditugu Jaso, Bazdez Iganda eta San Fermin ikastolak, Ribera hegoaldean Tutera eta Tafalla, Pirineo aldean Zangotza eta Arangoiti, Irunberri, eta hegoaldean Ibaialde Lodosan, Erentzun Biana, eta Lizarraldean Lizarra. Eta ikastolen elkartetik ateratzen diren erabakiak denetan aplikatzen dira edo aieka aukeratu dezakete? Normalean hartzen diren erabakiak, noski, badaude erabaki batzuk, Nafarroko ikastolen baitan gelditzen direnak, eta beste batzuk ikastola bakoitzak berera eraman behar dituenak, ezta? Hor, bakoitzak bere autonomia dauka. Eta zeintzuk dira azken aldian gehien kezkatzen dieten gaiak? Ikastolak betidanik izan dugu bokazio soziala, ezta? Beraz, gizarteak dituen beharrei erantzuteko gaude. Horrek esan nahi du, gizarteak dituen erronkak gureak ere badirela, ez? Hau da, berdintasuna, digitalizazioa, euskararen normalizazioa, balio sozial eta pertsonala garatzea, kooperazioa, empatia, azkenean, gizarte hobe eta justuago bat izatea, ezta? Eta horietako gaietako bat, jazarpenaren aurka tresnak edo ematea da. Eta azken aldian, KIP-A deituriko eredu bat ezarri duzu, ezta?
Kontatu ezakezu pixka bat, nola aplikatu da hau ikastoletan, zertan datza? Bueno, Kiva da Finlandian, zehazki Turkuko unibertsitatean garatutako programa bat, eskola jazarpenari edo bulinari aurre egiteko asmoz, ez? Zergatik aukeratu genuen programa hau, beste askoren artean, berme zientifikoa edo abal zientifikoa zeukalako, ez? Ikerketa asko zeuden eginda, emaitzak onak ziren, bertan ere Finlandian martxan jartzen da, eta hortik ateratako emaitzak onak ziren, ez da? Bestalde, oso prebentzioan jartzen du indarra, eta oso ondo egituratuta dago. Beraz, eskola jazarpena fenomeno sozial bat dela kontutan hartuta edo talde fenomeno bat dela kontutan hartuta, programa honen gakoa da ikasleak eskola jazarpenari buruz duen iritzi hori edo jarrera hori horren pertzepzioan aldaketak egitea, ez? Eta hori oso potentea iruditu zitzaigun. Beraz, 2016an, Euskal Herriko ikastolen elkartearekin batera, Nafarroako ikastoletan, beste ikastolekin batera, guztira 60 izango gara oraintxe, hasi ginen Kiva programa martxan jartzen. Lehenengo 3 urtetan LH-en bakarrik jarri zen martxan, eta 2019tik aurrera DBH-ko ikasleetan, ez? Gaur egun guztira, 15 ikastoletan daukagu hau martxan jarrita, eta 4.254 ikasleri eragiten die programa honek, eta 729 langileri. Hauek izango lirateke pixka bat programaren ezaugarriak. Bestalde, programa honek ere indar asko jartzen du bere ezitasunetako edo indarguneetako bat da ikastoletako komunitate osoa implikatzen duela, ez? Eta horrekin esan nahi dugu, langile guztiak, irakasle, ez irakasle, gurasoak ere implikatzen dituela, ez? Eta ikasleak noski. Eta horrek, edozein jazarpenaren aurrean, sentsibilizazio asko handitzen du, eta, kasuak antzemanten direnean, errazago atzematen dira, eta azkarago jarri gaitezke martxan, ezta? Hau da, komunitate osoa bustitzen duen programa bat da. Eta horrek esan nahi du gure ikastoletan, gure ikastolak, Kiva ikastola direnez, jazarpenarekiko tolerantzia zero daukatela, ezta? Bestalde, programaren beste indargunetako bat da, oso sistematikoa dela, ez? Eta material asko eskaintzen ditula ikasleekin lanketa hori egiteko. Hau da, beraiek jazarpenarekiko duten jarrera hori aldatzeko. Eta ze material eta tresna dira horiek? Edo nola da prozesua? Kontatu dezakezu pixka bat? Programak... Prebentziotik, barkatu? Jazarpena gertatzen den arte eta nola aurre egiten diozuen horri, behin gertatuta. Programak planteatzen ditu unitate didaktikoak, LH batetik hasi eta DBH 4 arte. Eta unitate didaktiko hauek lantzen dira 2 astez behin tutoretza saioetan. Saio hauetan, edo material hauek proposatzen dizkiguten jarduerak beti izaten dira talde dinamikak, ludikoak izaten dira, eta ikasleek oso gustora hartzen dituzte. Espazio bat izatea, azkenean taldea sendotuko duena eta taldea azkenean kohesionatzen duena. Orduan, unitate hauek ikaslearen adinaren arabera zeratzen dira, sortzen dira edo egokitzen dira. Eta hori da lantzen dana, ez? Hau da, LH batetik hasi, 7 urte dituen ikasle batetik hasi, eta 16 urte arte hor etapa guzti horietan lantzen dan eduki bata, ezta? Eta era oso sistematikoan. Ulertzen dut hori lantzen dela prebentzioa prebenitzeko, ez, jazarpena.
Baina, behin gertatuta, nola erantzuten duzue? Bueno, prebentzioare saio hoietan bereziki ikasleak ikasten dute zer den jazarpena, zer ez den jazarpena, empatia garatzen laguntzen, empatia garatzeko bide dira. Bestalde ikusten dute ere jazarpena jasotzen duen norbait nola babestu, autokritikara iristen dira, ez? Hau da, zein dan ere errola taldekide bezala egoera honen aurrean, ez? Orduan oso saio aberatsak izaten dira. Zuk esan bezala kasu bat edo bullying zantzuak dituen kasu bat atzematen dugunean, lehen esan bezala ikaskomunitatea guztiz inplikatuta dago, ez? Eta honek esan nahi du, ikastola ikastola dela oso agerian dagola, eta honen adibide da, adibidez jolasorduetan, zaintzaileak txaleko berezi bat darama, non agertzen den kiba, jangelatan ere, orduan, ikasleak badaki edo jazarpena sentitzen duen ikasle horrek badaki ikastolan babesa daukala, ez? Eta nora jo ere badaki. Beraz, ikastola guztiek daukate kiba talde bat, talde horretan irakasleak daude, irakasle batzuk daude, orientatzailea ere egoten da, batzutan zuzendaritzako kideren bat ere egoten da. Orduan, jazarpen kasu bat atzematen denean, kiba taldea jartzen da martxan, ez? Eta orduan, mekanismo hau martxan jartzen denean, agente edo elementu desberdinekin egin behar da lana, ez? Orduan, alde batetik, biktimari babesa eskaini behar zaio, hor behaketa sistema batika bat jartzen da, babeserako neurri batzuk hartzen dira, irakasle talde guztiari eta beste ikasle horrekin kontaktua dauden beste heldu guztieri kasuaren berri ematen zaie, biktimarekin ere elkarrizketak izaten dira, batzuetan ikaskide batzuk, pare bat ikaskide hartu daitezke bere itzal edo babes moduan, jazarleekin ere elkarrizketak egiten dira, banakakoak, eta helburua da, jazarleak direnekin konpromiso batutara iristea, ez? Hau da, beraien jarrera horri buruzko hausnarketa bat egin eta aldaketa bat proposatzea, ez? Eta, konpromiso horiek astero errebisatzen dira. Bestalde, ikasle taldearekin ere lana egiten da, hau da, beraien gelan zerbait gertatzen denean, taldeak badauka zer esana, ez? Eta taldeak badauka kiba unitate horietan intensiboki lan egiteko beharra. Familiei ere hitz egiten zaie, ez? Hau da, bai jazartuaren familiari eta bai jazarlearen familiari beti kontutan izan da, programa hezitzailea dela, ez? Orduan, badakigu gure ditugun nerabeak eta haurrak heziketa prozesu batean daudela, eta familiek ere horrela ulertu behar dute eta elkarlana egin behar degula, ez? Hau da, ez da zigorra planteatzen duen programa bat, baizik eta heziketa da programaren helburua. Eta orokorrean, jarraipen hau eginda, kasuak bertan, desagertzen dira, ez? Efektiboa da. Horrela ikusten dugu egin ditugun emaitzen analisian. Eta ikasleekin hitz egin duzue hau honen inguruan, esan nahi dut, eredu hau ezarri ondoren aldaketak nabaritu dituzten ala ez? Ikasleek programa ezagutzen dute, ikasleek orain ikastola guztietan daukate aukera eskola jazarpenari eta jarrera hauei buruz era irekian hitz egiteko, da espazioak daude gai honi buruz hitz egiteko, eta programa honen beste indargunetako bat da, Finlandiako Turkuko Unibertsitateak ikasturte bukaeran, gure ikasle guztiei galdetegi bat pasatzen die, eta galdetegi horretan noski adinari egokitutako galdetegi bat izaten da, galdetzen die, ia jazartuak sentitu diren, ia norbait jazarle izan diren, hor galdera asko planteatzen dituz dizkiete, eta hortik ateratako emaitzak beraiek Finlandian aztertzen dira, analizatzen dira,
eta guri ikastola bakoitzari gero txosten bat ematen zaio, ez? Eta hor, ikastola bakoitzak bere analisia egiten du, eta noski, ikasleek badakite, ez? Zein egoera bizi izan diren, ez? Eta nola joan den programa. Eta gero, jazarpena modu online batean nola kontrolatzen duzue? Programak ere planteatzen du ziberjazarpena lantzeko materiala eta unitateak. Eta, ikusi deguna da, online jazarpena ematen denen kasu gehienetan ere, gelan ere ematen dala. Hau da, fizikoki ere ematen da. Orduan, hau bai da, ere azken urtetan digitalizazioaren eraginez, asko haunditutan gai bat, ez? Eta hor ikastolak egon behar gara hor, ez? Hau da, gure ikasle den edo nori horrelako zerbait gertatzen bazaio, naiz eta gure ikastolatik kanpo gertatu, bere mugikorrean, etxean dagoenean, ikasle taldeari afektatzen dion zerbait denez, guk ere gure lana egin behar dugu kasu horietan. Eta honekin, zer ikusia duen teknologien erabileraren galdetegi bat egin zenuten, ez da? Bai, hori da. Argi dago gizartean kezka eragiten dion gai bat dela, gure haurretan erabek, harreman, teknologia eta internetaren erabilerak sortzen duen kezka, ezta. Erabilera hori aztertzeko asmoarekin, Nafarroako ikastolen elkarteak UNICEFek egindako ikerketa bat hartu zuen, oinarri bezala. Eta esan genuen, galdetegi honen bitartez ikusi dezakegu gure ikasleak zertan dabiltzan, hau da, ze erabilera egiten duten teknologian, sare sozial eta interneten. Eta horrela izan zen, horrela jarri genuen galdetegi hori martxan. Eta maila guztiak egin zen, edo? Galdetegi hori egin zen 6. mailatik 4. DBH-era. UNICEFen kasuan ere horrela zen. Eta zergatik arrazoiren bat dauka adintarte horretan? Egia da, mugikorrak gero eta azkarrago erabiltzen hasi direla, baina esan dezakegu, 6. mailan erabilera oso zabaldua dagoela, ez? Orduan, erabaki genuen UNICEFek markatutako ildoari jarraituz, hor fokoa adintarte horretan jartzea. Eta galdetegi honetan ze arlo aztertzen ziren? Galdetegi honetan sei arlo aztertu genituen, bai? Alde batetik, sare sozialen erabilera, bestetik, segurtasunarekin zerikusia zeukaten galderak, hau da, egoera desegokiak, bestaldetik bideojokoak, apostuak, familiak eta ikastola, bai? Orduan, sei ziren, behatzen genituen arloak. Eta erantzunak ikusita, kezkagarriak dira datuak edo nolako badaude datu kurioso batzuk eta kezkagarriak direnak ere, bai. Pixka bat laburtuz, ikusi dezakeguna da, gure haur eta nerabe hauek sare sozialen erabilera lotzen dutela emozio positiboekin, ez? Hau da, beraientzat sare sozialak erabiltzeak alaitasuna, lasaitasuna eta plazerra sortzen die. Gehienak erabiltzen dituzte entretenimenturako eta informazioa lortzeko eta lagunak egiteko. Eta esanguratxo iruditzen zaigu ere, asko, 3 edo sare sozial gehiagotan daude. 3 baino gehiago erabiltzen dituzte.
bai? Eta gero, berehalako mezularitza aplikazio bat baino gehiago ere erabiltzen dute, hau da, oso aktiboak dira honetan. Gehienaz erabiltzen den sare soziala WhatsAppa da, eta ondoren dator TikToka, YouTubea eta Instagrama. Bai, horiek dira gehien erabiltzen diren lau sare sozialak. Egoera desegoki dagokienez eta segurtasunari dagokionez, hemen badago datu kurioso bat, eta da, gehiengoak, 80%ak esaten du, bere ustez, egiten duten dispositiboen erabilera hori segurua dela, ez? Hau da, beraiek pentsatzen dute era seguruan ari direla, baina aldi berean 80%ak esaten du pasahitz bakarra erabiltzen dula, bai? Aplikazio edo sare sozial hauetarako. Orduan, hor badago kontra esan bat eta horrek jartzen gaitu pixka bat alerta edo esaten digu segurtasun arloan beraiekin lanketa egin behar degula, ezta? Bestalde, DBH-en adibidez, 80%ak esaten digu mugikorrarekin bazkaltzen duela. Eta hau ere esanguratsua iruditzen zaigu, ez? Bazkaltze horretan, beste pertsonak ere egongo dira askotan, eta hor komunikazio ereduak badauka zer esan, ez? 16%ak ere esaten du internetez edo sare sozialen bitartez ezagututako norbaitekin gelditu dela, ez? Orduan, horrek badauka ere bere garrantzia, eta 16%ak ere dio eduki pornografikora sartu dela, horrek daukan eraginarekin, ez? Gaur egun beraiek horrela ulertzen dituzte harreman sexualak, ez? Eta horrek badauka bere arriskua. Eta bestalde batzuk, 12%ak ere esaten du, gaizki sentitu dela bere argazkietan dagoen itxura ez zaiolako gustatzen. Orduan hor ikusten dugu ere, sufrimentu emozional bat ere badagoela, ez? Bestalde, mugikorrarekin egunero pasatzen duten denbora ere neurtu dugu, eta hor, gehiengoak ordu bat edo 2 ordu baino gehiago, ez ordu bat edo 2 pasatzen ditu, markatu. Bideojokoei buruz ere hitz egin dugu, eta hemen ikusi dugu askok beraien adinerako egokiak ez diren jokuetan jolasten dutela, ez? Eta aldi berean ere joku hauek, bideojokoak erabiltzen dituztela jendea ezagutzeko. Beraz, hemen harremantzeko beste modu bat dator, ez? Hau da, ez bakarrik sare sozialen bitartez, baizik eta bideojokoen bitartez. Eta baita ere, 27%ak dio etorkizunean gamer profesionala izan daitekela, ez? Hau ere, kuriosa da, ez? Nola ikusten duten beraien etorkizuna lanari dagokionez. Egunero bideojokoetan ere zenbat denbora pasatzen duten bataz beste galdetu diegu, eta ordu bat baino gutxiago esaten dute pasatzen dutela. Eta gero, esanguratsua ere bada online apostuena, ez? Hau da, oso portzentai baju batek, 8,4ek esaten digu online apostuak egin dituela. Gehien bat, kirol apostuak. Eta, naiz eta portzentaia txikia izan honek alertan jartzen gaitu, ez? Esaten digulako argi eta garbi gure nerabe eta gazteak dirua apostatzen dutela, ez? Online, orduan, hemen ere, hau kontutan hartu beharreko gauza bat da, ez? Beraiekin eta gurasoekin landu beharreko gauza bat. Baita ere, interesgarria da, familien rola edo familien papera aztertzeko garaian, 23%ak esaten du, beraien gurasoek ez dietela inolako neurririk jartzen mugikorraren erabilera erregulatzeko, ezta? Eta hau iruditzen zaigu, landu beharreko zerbait dela, ez? Azkenean heziketa prozesu batean gaude, eta ikastolak eta familiak ezinbestean elkarlana egin behar dute, gure gazte eta nerabe hauen funtzionamendu egokia izan dadin, ezta?
Bestalde, galdetu diegu ere, nola ikusten duten ikastolan jasotzen duten kompetentzia digitala, ez? Eta hor, gure ikasleak gustora daude, ez? Iruditzen zaio, kompetentzia digitala egokia dela jasotzen dutena, bai? Ondo baloratzen dute. Eta tutoritza saiotan ere, sare sozialen inguruko saioak eta eragina buruzko saioak lantzen direla ere adierazten dute. Bestalde, galdetu diegu ere gure ikasleai zer kezkatzen dien, ez? Eta beraiek hiru gai nabarmentzen dituzte. Bat, ziberjazarpenaren gaia, bestea albiste faltsuak, edo fake news delakoak, eta segurtasunerako gomendio teknikoak eskatzen dituzte, hau kezkatzen dien zerbaita. Beraz, hauek dira pixka bat gure ikerketatik ateratako datuak, ez? Eta, datu guzti hauekin guk ikasleekin, irakasleekin eta familiekin hemendik aurrera egin behar dugun lana diseinatu behar dugu, ez? Gauza askotan, ari garaia lanean, baina agian indar gehiagorekin, edo besteak ikastolak gai konkretuen inguruan gurasoekin ere lanketa egiten ari dianak, ez? Hau da, bai pornografiari dagokionez edo bai apostuei dagokionez, beraz, bide honetatik jarraitu behar dugu. Eta zer egiteko, zerbait egiteko, zer pentsatu duzu edo... Nik uste, guk uste dugu alde batetik ditugula ikasleekin egin beharrekoak eta bestetik familiekin egin beharrekoak, ez? Eta hor, familiei dagokionez, sentsibilizazioa eta sentsibilizazioa, ez? Hau da, txarla asko eskaini behar dizkie, hitzaldi asko eskaini behar dizkiegu, datu hauek ikusteko eta berez kontzientzia hori hartu dezaten, ez? Hau da, neurriak hartu behar direla eta hor gidari edo egon behar direla, ezik eta prozesu horretan gurekin batera, ez? Eta ikasleekin ere berdin, ez? Guzti hau, azkenean, tanta joan behar gera jarrera hauek aldatzen. Eta hori da bidea. Eta, bukatzeko, ez dakit zer gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait esan gabe utzi dugun. Nik uste, garrantzitsuena esan degula, ezta? Bale, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik. Zuei, aukeratxo hau eskaintzeagatik. Bai. Ondo izan. Ondo, mila esker, egun hona pasa. Agur. Aio. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.